Aupa. Badakit batzuetan Moodle labirinto bat dela dirudiela, baina gaur ikusiko dugu nola igo zeregina, une batean entrega guztiekin arazorik ez izateko. Fitxategia igo nahi dugun atazaren bila hasiko gara. Ondoren, atazaren ikonoa bilatuko dugu. Bertan klik egingo dugu, eta, bertan gaudela, gehitu bidalketa, jartzen duen botoia bilatuko dugu. Koadro bat irekiko da, beherantz gezi bat duela, eta hor zure fitxategia arrastatu besterik ez duzu egin behar. Eman gorde aldaketak eta ia lortu duzu. Kontuz hemen. Itxi aurretik, egiaztatu entregaren egoera berdez kalifikatzeko bidalita dagoela. Horrela ikusten baduzu, deskonektatu lasai. Espero dut tutorial hau baliagarria izango zaizuela zuen emanaldietarako. Gogoratu edozein zalantza kontsulta dezakezuela plataformaren bidez. Animo zuen lanarekin.